Bueno, ordainpeko softwarea baino, software itxia, ezin dena ikusi zer dagoen horren atzean eta enpresa konkretuen menpe dagoena, orduan horrek suposatzen du, gure ikasleen datuak eta gure ikasleek ikasten dutena beti enpresa horien menpe egotea. Eta Euskal Herrian gainera, enpresa horiek erabakiko dute software hori euskaratzea, edo ez euskaratzea, eta horien menpe egongo dela. Ni gehituko nioke kurtso honetan ikusi dugula software hauetako bat erabilita noraino iritsi zaitezkeen ikasle eta pertsonen dokumentu barrun zer dagoen ikustera eta eduki guzti horiek nola ikutu ditzakezun, aldatu ere eta nola pribatasuna galtzen den. Orduan, softwarea itxia balin bada, baina zen nolako aukera duten jakin da, ez dugula jakiteik noraino iritsi daitezken. Behintzat software libreak erakusten digula zer dagoen atzean, zer egin daitekeen, eta guk edo Eusko Jaurlaritzak zerbait montatuko balu, haien menpe mozen bintzat eta bereik zer ikus dezaketen edo zerrez, baina da entitate bat, legeak beteko dituena eta ez da kanpoko enpresa bat, zeraina enpresa bat kanpoan egoten dira normalean, Google, Microsoft ezagutzen ditugu eta, gure menpeztea ez. Eta aparte, software azkea izan da, kodigoa edonor erabili dezake, aldatu eta behintzat jakin horren atzetik zer dagoen. Eta, gero hezkuntza arloan ere kodigo hori edukitzea, gonbidatzen zaitula kodigoa ulertzea, teknologietan gehiago sakontzea eta garatu egin den ezagutza guztia, informatikan garatu egin den urte guzti hauetan garatu den ezagutza hori ikastoletan berez ematea. Nik uste dut pixka dela gaur egun Google oso fuerte sartu da eskoletan, bere tresna izarra edo Drive eta Classroom. Horiek ordezkatuko lituzketen tresnak izango lirateke Nextcloud eta Moodle. Urtetaren erabili izan dugu Moodle eskoletan, baina horrei falta zaio fitxaleak kudeatzeko eta editatzeko atal hori. Eta orduan Nextcloud iruditzen zitzaigun zela proposena eta hori planteatu dugu eta hori da. Eta hori, kurtsoa gehien bat bideratu dugu baieztatzera, zentzuatu duen bi hauek erabiltzea eta benetan alternatiba bat ote da. Eta, antza bada. Nik sarrera bat indut, hausnarketa bultzatzeko, batez ere, zer praktikorik ez, bakarrik zinden egoera eta ze hausnarketa egin dezakegun eta gero Tomasek erakutsi du nola funtzionatzen duen barrutik Nextcloud batek, irakasle antolatu dezaketen eta idea da pixka saretzea eta guztien artean lanketa bat egitea, oso berde dago oraindik egia da eta orduan ikustea zentzua duen, nola jarraitu dezakegun aurrera, nola ez, eta bihar unai etorriko da atal teknikoagoa sakontzera, nola egin daitekeen zehazki instalazioa, nola eraman hori aurrera. Eta gero nire partea berez software hauek erakusteko ez dut klasea berez prestatu. Planteamendu orokorrena zehazan, orain arte zer landu egin dedan nik burujabetza teknologikoa lantzeko hasi nintzen Nextcloudekin, zeintzuk izan dira nire akatsak eta nire bidea eta gero partaideen artean dauden beharrak edo erantzuteko aukera ote den ala ez argudiatzeko. Eta orduan hortan ari gea zeintzuk diren beharrak, hemen dago ikastoletako administratzaileak, informatika administratzaileak, baina badaude irakasleak, badaude erabiltzaile hutsak eta orduan guztien beharrei eta egokitzeko hasiera batean galderak egin ditugu, ondo ikusten zuten planteamendua egitea. Lehenengo partea goizea edo Nextcloud nola erabili eta zeintzuk diren Google edo beste horrelako plataformak, Microsoft, enak edo nola ordezkatu daitezkeen Nextcloud eskaintzen dituen aplikazioekin.
Galdera hori erantzunez, bagoaz, frase aurrera.